Udalerri Euskaldunen mankomunitateak 3. aldiz Udalerri Euskaldunetako gazteentzako topaketak antolatu ditu aurten, ekainaren 26tik 30. Euskara biziberritzeko, inertziatik kontzientziara salto egiteko garaia da, eta horretarako gazteak ahalduntzeko pauso berriak eman nahi ditugu. 5 eguneko egonaldi hau, aukera ederra izango da Udalerri Euskaldunetako gazteak elkartzeko eta lagun berriak egiteko. Baita, gazteek beste herrietako errealitatea ezagutzeko eta esperientziak elkartrukatzeko ere. Pauso eta salto, Gipuzkoatik Nafarroara, euskara batera bizitzeko ordua da.